daukagu. Zara Korazon ikastetxean parte hartzik zuzen. Hemen ikasle guztien eguna aldatu alduen jarduera bat prestatzen ari dira. Aste arte honetan, otsailaren 24an, jendearekin esan digute, Amaitetako solidarioa egongo dela. Parte hartu nahi duenak ez du aitzakiarik izango. Amaitetako oso goxoak izango dira. Eta irakasleak ere ilaran egongo dira. Beraz, etorri eta parte hartu. Berriro esango dugu. Otsailaren 24an Amaitetako solidario izango dugu. Animatu zaitezte